astelena da. Ezkerreko buruzagi eta Brasilgo hauteskundeetan aurreneko erronda horretan garaile, Lula da Silvak pobreziari eta langabeziari aurre egingo diola iragarri du. Bolsonarori ere aurre egin beharko dio, baita bigarren itzulian ere. Aizue, guzti honi buruz azken asteotan hitz egin da, azken ordotan ere bai, bilagin dakarzkizuegu, orain honetan, hasteko eta bain, Ameriketatik bertatik, Wall Street Journalek zer nola mandu honen berri? Quero dizer para vocês que nós vamos ganhar essas eleições. Ikusi duzu, boto elektronikoa batetik eta Lularen garaipena bestetik, bigarren erronda hori, bigarren txanda hori izango baldin bada ere, konbatetzat ere hartu dute zenbaitzuk. Aizue, nolatan jorratu dute zenbait tokitan bereziki lagin bat hartuta, irrati, telebista, kate publikoa, Espainiarra kasunetan, ikus dezakezue batzutan zuzenekoek balio dutela zenbait kontutarako, besteak beste, ultraeskuina zuritzen saiatzen ari den kazetari bati, zer nola erantzun? Está hablando de su esperanza de que gane Lula, pero que pierda Bolsonaro no quiere decir que desaparezca del país toda esa ideología que usted no comparte y que condena esa ideología seguirá. Bueno, no va a desaparecer como el franquismo no desapareció de España, ¿no? Ez baita ahaztu behar, eskuinaz ari garenean berau zuritzeak arrisku larria dakartzala, besteak beste edozer egiteko edota edozer esateko, egiazkoa ez den edozer esateko zilegitasuna emateko arrisku larria dagoelako, eta beraz, edabide online ere badelako hori guztian agerian jartzea. Horrekin batera, urriaren lehena ere ospatu da, Katalunia aldean, badirudi mugituta daudela gauzak eta besteak beste orain arteko gobernuak ondoa jo duela ere badirudi. Ikusteke zer gertatuko den gobernean datozen egunotan, argi dagoena da, jendetza berriz ere kalera atera dela eta hiritarrek hitza eman zutela eta erabaki hori aurrera bidean bermatzea badela nolabait erakunden egitekoa. Edo nolare, egin dezagun atzera, izan ere, Katalunian egindakoak nolabaiteko iparrorratza jarri du politika gintzan, baita Euskal Herrian bertan ere, erabakitze eskubidea gauzatzeko adore izan zutelako Kataluniako hiritarrek. Egin dezagun atzera, eta bildu dezagun, minutu batean, urriaren lehen hartan, aurretik baita ere eta ondorenan zer gertatu zen, baina batez ere urriaren lehen ura, zer izan zen eta zergatik segitzen duen izaten hain garrantzitsu. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Cossos units, mirades de complicitat, nits en vermell, per defensar els col·legis. L'alba transportada, un jan i un nas, paperetes d'amor i violins sense cor. Tot
Hori beraz, Katalunian gertatzen ari den horri, nolabaiteko jarraipena eginez eta atzera begira ere jarriaz garrantzitsua delako gaur egungo gertakizunak nola ulertu bide bat behintzat jakin alizateko, informazioa dagokienean oinarri hori izateko. Aizue, badakizue bestelako gertakari berezirik izan dela, azken egunotan, besteak beste, Ameriketako Estatu Batuetako Apache komunitatearen eta oroar bertako komunitate natiboaren errealitatea lehen aldikoz Hollywooden Oscar sarietan agerian utzi eta ahotsa izan zuen Apache ordezkaria, 75 urterekin, zendu baita eta kolpez kolpen berreskuratu nahi izan dugu. Accepting the award for Marlon Brando and The Godfather, Miss Shasheen Littlefeather. Littlefeather edota Luma Txipi abizena zuen Apache emakume ordezkaria eta Marlon Brandoren eskutik oholtza gainera heldu zena. Hello, my name is Shasheen Littlefeather. I'm Apache and I'm president of the National Native American Affirmative Image Committee. I'm representing Marlon Brando this evening. Shasheenek gainera, muzin egin zion Oscar sari horri eta salaketa bat eta oihartzun bat emateko helburuz gainera. Are the treatment of American Indians today by the film industry, excuse me, and on television in movie reruns, and also with recent happenings at Wounded Knee. I beg at this time that I have not intruded upon this evening, and that we will, in the future, our hearts and our understandings will meet with love and generosity. Thank you on behalf of Marlon Brando. Hori beraz, Shasheenek bertan egin zuena, eta entzun duzue, kritikak ere jaso zituela bertan. I beg at this time that I have not intruded upon this evening, and that we will, in the future, our hearts and our understandings will meet with love and generosity. Thank you on behalf of Marlon Brando. Historikoa izan zena? Eskerrik asko. Quiero denunciar en estos momentos de guerra global el cierre por las armas de un periódico, el único que teníamos en euskera, en lengua vasca, que era un instrumento, el único instrumento que teníamos los vascos para difundir nuestra música. Tira, alderaketa hori zerratik ekarri dizuegun, besteak beste Shasheen Littlefeatherrek egin zuena aintzat hartzekoa, Oscarretan 75 urterekin zendu den emakume aduretsua izan zen, aurrenekoa Oscar sari horietan ahotsa hartu eta orduko agintariek eta baita Hollywoodeko zinemagintzak zenolako trataera ematen zien bertako benetazko Amerikarrei. Horrekin lotuta, alderaketa bat ere egin dugu, egunkaria auzia salatzeko baliatu baitzuen Fermin Muguruzak jasotako saria Madrilen eta horrere txistuak jaso zituena. Errelatoaren garrantzia eta errelatoari dagozkion ekoizpenak ditu garaioetan izpide eta aipatu dizuegu Black Beltza bigarrenak, Ainhoa Konezkero bere bidea ekin diola asteburu honetan zinemetara iritsi dela eta bai Fermin Muguruzak eta baita Jone Unanuak filmaren zuzendari eta ekoizle buruak nabarmendu duten mezua hauxe izan da. Aste honetan zinemetara joatea garrantzizkoa dutela, karteleretan, zinemenetan, Black Beltza 2 Euskal Herria eta garai hainbatetako Euskal Herri horiek pantailan kontatzeko eta errelatoari bere poliedro edo ertz askotariko ekarpena egin ahal izateko. Black Beltza 2 ya está en todos los cines. Black Beltza 2
Ainhoa, defendiendo cada cine como si fuera una barricada. Entonces pueden revisar a través de este link que está acá abajito que estoy poniendo para poder acudir a todos los cines donde se está programando. Muchos de estos cines, si no acude la gente ese fin de semana, lo van a retirar de la cartelera. Por eso es imprescindible que hoy, mañana, lunes, martes, miércoles, jueves, todo el mundo vaya a verlo. Black Kids Belsa, Ainhoa. Horixe Instagram mezu bidez, Ana Tixu abeslariarekin batera, Ferminek egindako dei hori. Instagramik ez baduzue, behintzat jakiteko zer den Instagramen. Egunotan pilpilean dena besteak beste. Aizue, arrazakeriari buruz hitz egin izan dizugu baita ere, eta baita gaurko saioan, ardatzetako bat badugulako. Bazen egiten, Iruñan ere, badirela arrazakeriaren aurka edota aniztasunen alde egiten diren ekimenak. Besteak beste, asteburu honetan ospatu dena, mundialito anti-arrazista. Eta Iruñerritik mendi aldera, izan ere badakigu, gogoko dituzuela mendi lasterketak, eta lasterketa baina gehiago badira, aizue, oraindik eta erronka zailagoa, badirudi gero eta arrakastatxoa izan daitekela froga bera. Eta mendi duatloi bati buruz ari baldin bagara, Arriaranen ospatu dena, azken egunotan, eta gainera, partaietza nahiko parekatuarekin, pozi gaude beraz. Emakume lasterkariak eta bizikletariak mendian ere jaioak baditugulako. Venga. Bueno, egia esan oso ondo, hirugarren garaipena zirkuitokoa eta oso pozik egia esan. Ja asiretio banekin berriz ja non da azkar junitela eta jaionez asiretio eskuten. Eta lehenengo trantzizia, margen politikin nahiatzen da, bizikletan oso ondo sentitu nahiz egia esan. Bakarrik, ritmo hartu eta azkeneko trantzizioa, 2 kilometro, bakarrik 20 metaino ez duten bukatzea eta hola zen, denboraliko hirugarren garaipenak. Hasieran erritmoa jarri, oso zirkuito zerra da. Hasieran, gorako aldapa potenteak daude, eta, politeko saioa gogorra da. Bizikleta nahiko pista eta nahiko garria da, dudan egin erritmoa jarri, nintien baten referentzia hartu eta baina ez dugu guna garatzen hartu. Badakizuen, dagoeneko asteazken gauetako kazetaka berezia berreskuratu dugula eta ekipoa bildu berritan kirolari buruz ere hitz egin dugu. Kirolaz eta batez ere osasuntsu mantentzeko hain beharrezkoa dugun erotika eta sexuaz. Orain argi indarran krisis edala eta ze gaiu da gehien erabiltzen dozuena etzien? Nik uste dut ordenagailua eta mobile izango zala eta hortik aparte etxian bestela telebista igual. Horrekin batea baitare mikroondasa edo gauzak berotzeko talderdi horretatik jotzeunak. Mobila edo ordenagailua. Gilinki ordenagailua, klaseko gailetarako, baina, igual argia irakurtzeko edo.
Entretenimendurako erabiltzen duzuen gailue, zeinak gehien erabiltzen duzuen gailue? Nik mobila, hola, samurrena da eta beti eskura daku, así que mobila. Bai, nik baita azkenian gazteok erabiltza ditugun aplikazio gehienak bertan daudelako, eta azkenian ohitura daulako mobila erabiltzea. Ordenagailua. Gehien erabiltzen dudan gailua, orgatena gailua edo e-book. Argindarrarekin dagoen krisi honegaz, uste dozu bueltan etorriko direla pilagaz doazen gailuek? Bai, uste dut baietz. Ez dira oso erabilgarriak nire gusturako, eta ez dut uste bueltatu direnik. Gainera dirutxa kostatzen dira. Nik uste dut bastante astuta dauzela. Asko ze samurraua da gailu elektronikoak erabiltia, eta gero ingurumenari dago kixonez be horregon zan boom handixa da pilak asko kutsatzen ebeila eta orduan ez dakit. Nik uste dut ez. Zuk zer uste dozu? Bida, egia esan da, igual jendia igertatuan COVID-akin bezala hasiala, burua juten hasi zaiola, igual argindarrakin berdina gertatuko ala. Hasiko diala pilak erosten, gertatu zana papel higienikoakin bezala, mundu hasi zala ezakit erotzen, igual gertatu daiteke gauza bera da, pilekin taula. Jostailu erotikoak erabiltzen aldo zuez? Ez, beti eukidot interesa, baina ondiok ez dut erosi bat ez. Nik ere ez. Benetan. A ber, gezurrik ez esan telebistan, Ez, a ber. Gu kuadrilan behin gelditu ginen erosteko danok vibradore manduakin, baina gero kuadriako inorrezta trebilen. Orduan, ondiok ez du erosi. Ez dakize honek, zer da non. Zer egiten duzu, etxean argia aurrezteko? Aldo danean eta gela batean ez dagoenean, argia hitz saltzen dut. Ez dago, ama bronka botatzen dugu ez badut hori egiten, eta ez dakit. Igual ordenagailua klasean kargatu. Abitxo, hori truko nada? Ez bazaude gela hortan, argia itzali edo horrela. Bihar ez dotenian argisa itxungi, eta askoz gehiago ez. Bida, ni eske gehia esan da nire etxen beti haude argi piztuta eta ni eske esatet ez da izain naizen karrera bat ikasten sartu behar nintzala etxe guztietako argik itzaltzea. Hoi eta gehien bat eske beti amai komentatzen jot. Eta gero baita ere azkenean ohitura dakaula kargadorea uztea, entxufia isartuta eta ja ohitura dakatkentzea. Baina gehien bat hortan nola aurreztet. Krisis dalata, uste dozu ideia hona izango zala eguzki plakakaz egin dauzen tresna erotikoak eitzie? A ber, aukera bat da. Baina gero zu akorda guin bizara erabiltzen dozunean euskilan izten jostailuak gero erabiliali izateko. Baina zuek hemengoak sari, ez da, Euskal Herrikoak. Ez ni pentsatzen hau, eguraldiangatik ez dakit oso... Ez dakit, ondo funtzionatuko zuen alderdi badan, ze eske bain, ez dakit udara oso nauki dugu, baina eske gero negu guztia dator, eta eske mene guztia itea baina eske gehienetan euri jaite, orduan ez dakit funtzionatuko zuen oso ondo horrek. Karo, neguen igual beste placer tipo bat eukibiko da. Baita, baita. Hortako aukeria eukibita, Hori da. En fin, Jenny, honen arabera, orduan udaran sexua aloloko, eta negun ze beste gauza ekartizki gutzu, kontatu? Negun zirrizekin biko diz, ez dakit. Argize, bakizu oindana doi entxufeta, da orduan argize karu da. Gainera, sexuak normalian bentaja asko ditu. Claro, pero tu bai, argindarra ez dezu behar, ez da kalefakziorako, zer esaten? Ni ere gelditu egin zainet. Oso, da, bueno, Jenny, esan dagoa, ez dizut utziko, ez dizu utziko itziten. Itzi gabe gatu nahi. A ver, galdera beko, zebaztu estazu izten berbetan. Egia, barkatu. Gainera, orain arte, 29 urte besteik ez zitu, baina gaur, 30. Zorionak zuri. Ez xirri batzu nahi ditugu, ez du nahi abestea. Zorionak. Hemendik aurrera utziko dizugu. Bai, benetan. Bai. Ez dizugu utziko itziten gezurra da. Utzi bergada ez, baina saiatuko gara. Ez basta zuen izten nik ingo dut. Bale, nik ingo dut. Bale, nahiztasun galdetu, ia zer itzen ban Iñakik hor, berda? Hor zer egiten zuen da eredu erotiko, jostailuak zer dakizer. A ber, eske, izetez badakigu, jale galdeketa honek egin gendu zen, egize da, argize asko igo dala. Baina guk badakigu Euskal Herrizen gehizen erabiltzen diren gailuek, konsoladorak dira, parkatu konsoladorak ez. Ez dako guztetan itzorinak eri. Berari, jolasak guztetan dako. Baina, bueno, hori hobeto berak esatie. Gasaren besa jaitziko dela esan dute, baina argia aldiz igo eta igo dabil, eta zer egin behar dugu honen aurrean? Guk badakigu jendeak izan ezarren, zeintzuk dira etxetan gehien erabiltzen diren gailuak, adi, jostailu erotikoak.
Horregatik, bitzigorria edo pitiringorri zepsopera hurbildu gara, gure hileko argi indarraren faktura jaisteko asmoz. Ez dut hostailuitza erabiltzen, iruditzen zaidalako, merkatuaren lorpen bat dela eta guri, gizon emakumeei protagonismoa kendu eta produktuari ematen dio. Nik defendatzen dut jolasa, ez da enbeste hostailua. Nia sinitzanean goen dola 27 urte, erabiltzen zan konsoladorea, eta konsoladorea da hitz itxusi bat, ez? Implikatzen dulako karentzia, falta, gero izan zan vibradorea, gero hostailuitza sortu zan, ordanak atxondoa jarri nian, hostailua gora bera, barrura kanpora, hor ibili ginen, baina urteak pasatan ere impresioa da merkatuak lortu dula, zoritxarrez erreferente bihurtu dalako hezkuntzaren faltan, lortu dula parekatzea produktua eta gu, ez? Autorotismoa ez da ni vibradore batekin, edo zu vibradore batekin, da zu zurekin, sujeto-objeto. Niri diferentzia hori oso importantea ditzen zait. Orduan nik ere abiltzen deten hitza da, tresna, osagarri, katxarro, trasto, hostailuitzak ez. Jolasa bai, hostailuitza ez zait bat ere guzti. Merkatua simplifikatzen dut asko, ez? Esplikatzerakoan jende asko da lehenengo aldia denda batera sartzen dana, eta gustatzen zait esplikatzea. Nik bi atal ikusten ditut. Alde batetik, kanpostimulaziorako diseinatuta dagoen produktua, edo merkatuaren hizkuntzan klitoriaren estimulazioa. Nik ez dut konkretuki, puntu konkretuetan plazerra jarri nahi, bai, horregatik kanpostimulazio bat zitze egiten dut, edo sarketarako diseinatuta dagoen produktua. Niretzat bi atal oso diferenteak dira, bale? Kanpostimulazioko produktotan orain arte ziran horrelako vibradore txikiak, hau da klitori bat, bale? Ez bakarrik punta, bai? Normalean horrelako produktuak erabiltzen dira martxan jarri eta klitori burua ikutzen dugu, bai? Gertatzen da askotan emakumeetan, asko eskitatzerakoan klitoria hipersensibilizatu egiten da eta derrepente mina inkluso sensazio txar bat eukitzen dezuela, bale? Hori ez gertatzeko, merkatuak atera ditu sukzionadore famosoak. Daukate membrana txiki bat, mugimendu hau egiten duna, sartzen dugu klitori burua barruan, eta orduan, atzera egiterakoan, saiatzen da haizea hartzen ezin dunez, sukzio puntu bat sortzen du, hortik izena, baina berehala aurrera egiten du, eta haize mugimenduarekin estimulatzen du klitoria. Orduan, ez dugu klitori burua ikutzen, eta sensazio txar hori gutxitu egiten dugu asko, bale? Eta gero daude sarketakoak. Zein da gehien saltzen detena? Orain oso modan jarri dira sukzionadoreak. Asko saltzen dira sukzionadoreak, kanpostimulaziorako. Baina argi eduki behar dezuena erosterakoan da, nahi dezuen sarketa edo kanpostimulazioa. Beti danik gehien saldudan produktua beti vibradoreak izan dira. Bai olakoak, edo zein. Konkretuki niri hauek, dobleak baino gehiago gustatzen zaizki direlako esploradoreago. Errexago bilatzeko nun gehiago gustatzen zaizun, bai? Esan beharko banu, momentu hontan asko sukzionadoreak daudela ere vibrazioarekin, bai sukzioa, bai vibrazioa, eta gero sarketako produktua, asko saltzen den produktua da. Niretzat, produktu honena da zure fantasia garatzeko balio duen produktu. Etzea denda batera juten esatea zein da produktu honena eta hori erosiko dut eta zer egin dezaket horrekin, aldrebez, izan beharko luke ez. Nik hau nahi dut, tresna bakoitzak dauka prestazio bat. Autorotismorako, emakume baten autorotismorako adibidez, kompletuago da nire ikuspegitik sarketa eskaintzen duen produktu bat, ere erabili daitezkelako kanpostimulatzaile bezala. Eta bikotean erabili nahi baldin badegu, niri asko gustatzen zaidan produktu bat, hau da. Da G-puntoa eta klitoriaren estimulatzaile bat, vaginan horrela sartzen da, bai? Hau barruan gelditzen da eta hau klitorian apoiatuta. Martxan jartzerakoan bi motortxo ditu eta diseinatuta dago, jarrita dezuela sarketa egin ahal izateko. Sarketa egiterakoan G-puntorantz presioa sortzen dugu eta gizonak ere vibrazioa. Jasotzen du, konpartitzen dugu vibrazioa bera. Bat esan beharko banu bikotean erabiltzeko hau izan. Merkatua garai batean oso simplea zen. Bai, zian vibradore oso realistak, danak pilakin zian, txurian beltzean, vibrazioakin vibrazio hori gabe. Hori izan merkatua. Gaur egun, ia dana vibrazioarekin da. Oso konkretua da produktu bat vibrazio hori gabekoa. Bakarrik sarketarako, dildoak. Pilak ia desagertu egin dira. Nik uste vibradore bat erabiltzeak faktura gutxitu ingo dula, zerati seguru aski telebista ez dugu jarriko, denbora beste modu batean erabili eta merkeago izango da vibradore baten konsumoa telebista batera baino. Gutxien erabiltzen duna simplea, holako dildo bat, garai bateko dildo bat. Hauek ez dute pilak erabiltzen, oso mekanikoak. Oso sartu eta ateratzekoak, oso sarketarako bideratutako produktu. Eta nire iritziz, helburua da pixka bat eredu erotikoa aldatzen hastea, ez? Preliminarra erotikan da entremesa gastronomian bezala. Gero txuleta dator eta erotikan
preliminarren ondoran sarketa dator. Eta ari gea berriro, eredu erotiko oso genital, koitala indartzen. Ze gustatzen hitz hori. Preliminares dira beste praktika bat. Niretzat osagarri erotiko honena, karri eskaintzen diogun denbora. Pentsatun zerre jartzen hau, nola bizi, nola jantzi topaketa erotiko bat, ez? Hortaz disfrutatzen ikasi behar dugu ere. Gutxien, sarketara ez bagoaz, edozein olillo, masajeak emateko eta horrelako produktuak. Naiz ausartzen, esatea, zer da arraroa erotikan? Aldatuko dugu pixkat galdera, hitz egingo dugu konkretuena, nolabait esateko. Bestela arraro hitza iruditzen zait, ez dagoela ezer arrarorik. Hola, konkretura juten baldin bagera, mira, adibidez, hau da arnes bat, daude bi arnes mota. Korreak dituztenak eta dildoa jartzen dana, jarri dezakela bai gizon batek edo bai emakume batek, beste gizon edo beste emakume batekin jateko, zeatik. Hemen kombinazioak dira ukaezinak, bale? Hau da konkretuago, hau da emakume batek jartzeko. Bale, korreak ez ditu, vaginan emakume batek txiki hau sartzen du ere vibratzen duna, eta gero zakila badauka, konkretuagoa da. Beste hau, dildoa da, korreaetako arnes batean jarri daitekena, eta ejakuladorea da. Zakit hori arrarotzat hartu dezakegun, praktika konkretu bat. Gaur egun asko erabiltzen den produktu bat, berrikuntza hortik dator merkatuan, aplikazioak. Konpartitzeko topaketa erotiko virtual bat. Konektatzen dut aparatoan nere telefonora, Bluetooth bitartez. Behin konektatuta nere telefonotik gonbidatzen dut nere bikotea dagola Madriden, edo nere maitalea dala asko gustatzen zaidan hitza, esan gabe maitalea bikotetik kanpo den pertsona batenik, bai? Osa, maitalea nere bikotea da ere. Bidaltzen diot gonbidapen bat WhatsApp bitartez, onartzen du eta hartzen du aparata honen kontrola. Hori gaur egun asko erabiltzen den produktu bada, arraroa ez da, gaur eguneko gizarte honetan, baina, da aplikazio berri bat, orain indarra hartzen ari dena. Gero daude produktuak, nik daukat vagina bat, nere bikotea Madrilen daukat vibradore bat, konektatzen gea, eta aparatoak interaktuatu egiten dute beraien artean. Horrelako produktu konkretuak badaude. Topaketa erotiko virtual bat arraroa da? Ez naiz ausartzen, arrarotzat ezer hartzen. Tartetxu bat eskaintzi arren, eta eskerrik asko bihotzez urte askotan tabu izendan gai bateri ikusgarritasuna emoti arren, ezta? Beste barik, Menorkatik jarraitzu dugu remoten. Harrituko zarete? Kolpez kolperi baten batek aitortza egiten badio hamarkada hauetakoren batean, etenaldi buruzko informazio praktikoa eta jarraibideak txukun azaltzarekin batera. Aizue, sexu topaketa virtualak, jolas telematikoak, argindarraren erabilera gutxitzeko, irtenbide osasuntxuak. Aizue, konturatzen zarete zer nolako zerbitzu eskaintzen dizuegun eta gainera euskaraz. Euskaraz eta garai berriko kilometroak horiek izan dira. Aurten Uzturpe ikastolak ospatu dituenak Ibarran, eta Hamaika Telebista bertan izan da. Noski baietz, honekin esango dizugu gorko ezagur, bakizue, Mikel, hor nonbait zabiltzala, txoria-txori, bada gure herri honetako ere serkia bat. Tira, horrekin esango dizugu agur, biharrate, bakizuen izango dituzu lagun edo. Aio. Goak emak iban izkio